Itxaso paia izango dugu gurekin. Itxasok egingo duen saioari entzuten aldiegu gaztei euskaraz jarri diogu izenburua. Ez hainbeste kuestionatzeko euskaraz egiten ote duten edo ez. Baizik eta euskarari buruz, euskalgintzari buruz, euskaltzaletasunari buruz, euskararen iruditeria honi guztiari buruz entzuten, esaten dutena, entzuten ote diegun, edo ze belarri, ze betaurreko, ze aurre filtro dauzkagun hori guztia entzuterakoan. Beraken neurri baten entzunketa ariketa baten berri ekarriko digu, orain artekoak ere naroarenak, badauka horretatik, baina, bueno, itxasok ekarriko diguna, badauka ezaugarri bat, eta da nolabaiteko sormen lanetan, ez? Plasmatu dela haiek ekarritakoa. Eta itxaso bera aurkezteko, ba, bueno, hasieran esan dizuet, gaurko ariketa zailenetako bat izango zala, parte hartuko dutenak aurkeztea, eta zaila da multidisziplinarra, multitarea zaretelako. Eta itxaso ere hala da, nik uste ezagutu dugula bertsolari, ezagutu dugula aktore. orain kultur kooperatiba batean ari da lanean. Eta besteak beste, ba, orain ekarriko digun etzigarriak dinamika hau ba, bultzatzen eta koordinatzen ibili da. Eskerrik asko. Perfektu. Eskerrik asko, Idurre. Kaixo. Bueno, ni be bai lasai nator, ze azeleratu naiz pixkatu bai. Orduan ba bazkal aurretik lasaiago ibiltzeko eta kontatuko dizuet zertan ibili garen, baino ikusiko dugu be bai. Gazteak zuzenean entzuteko momentua iritsi da. Vale. Orduan, etzigarriak proiektua aipatu du Idurrek, Eusko Jaurlaritzatik HPS sailetik jaso genuen enkargua gaztei zuzenean galdetzeko ea zelan ikusten zuten etorkizuna euskaraz. Eta orduan, igual pentsatzen egon naiz, bideo batekin hasiko garela, igual making ofarekin, holan pixkat formatuari aldaketatxo bat emateko. Eta, bueno, eta hori proiektuak etzigarriak izena dauka, tezetarekin, etzigarriak. Eta... Bueno, kontua da, euskararen etorkizunari buruz galdetu nahi genien gazteei, zer dira gazteak, bueno, nik nire bebai irati, osea, nire burua euskalduntzat daukat, ez dakit ondik. Euskalduntzat, gaztetzat daukat. Euskalduntzat ere bai, ez pentsa ez denek, eh? Eta, bueno, kasu honetan, etzigarriaken 18-25 urte bitarteko gazteekin elkartu ginen, lehen aipatu dituzuen proiektuetan, gero hurbilduko nahi zonuntza, zuentzako. Bale? Izkinatik ez da ikusten. Hori, euskararen etorkizunari buruz, galdetu diego Euskal Herriko 18-25 urte bitarteko hainbat gazteri. Eta, bueno, ba, erantzun desente eman dituzte. Guk zelan izan da, ez da izan galdetegi bat. Pixkate labur bilduz, ze izan da proiektu hau, ba izan da, bito paketa presentzial elkartu ginen, alde batetik Bilbon eta beste alde batetik Aiaraldean. Eta topaketak egin genituen, gogoetarako topaketak, baino bebai juerga, esperientzia positiboak, badakizue, zuek denek badakizue, esperientzia positiboak bete egon behar direla. Hor, gaur denok jakin beharko genuke hori, ez, euskararen erabilera sustatzeko. Eta, por cierto, etzigarriaken proiektu honetan parte hartu duen gazteren bat dago hemen. Duan gero iguale Maite lehen hortik ikusi dut, baino bueno, ba, geroko, bai, osea, jarri daiteke, bale, lasai, bestela txapatxua emango dizuet, prosan, eh? Bueno, barruan, bi topaketa egin genituen, Aiaraldean eta Bilbon. Topaketa, lehenbiziko topaketan zer egin genuen, ba, gaur arte existitu diren edo landu diren euskara eta gazteak izenburupeko ikerketak landu genituen gazteekin.
eurek jakin zezaten, ba, ze datu, ze dagoen, ezta? Orduan, ba, Agirre Lehendakari Zentereko ikerketa, inkesta soziolinguistikoa, gero artikulo pila bat bebai, Badalabek egindako lana, June Frundarenaren gradua mailerako lana, egia esan hor, gauza desente, aztertu genituen gaztetxuekin, eta ondorio batzutara iritsi ginen. Eta lehen oso ondo etorri zait, iratik bota duen gazteek sortu behar dute beretik. Ze hori da guk egin duguna, hau da, bai, galdetu bai, baino, ez barri, galdetu eda, ala, agur, venga, Juan Moskortzera, ez. Galdetu, Juan Moskortzera, baina gero, ajearekin edo ez, ba, sorkuntza lan batzuk egitera bideratu genituen gazteak. Ze sorkuntza lan? Ba, gogoetatik abiatuta eta, bueno, bestela be bai PDF-a. Da. Ze gaztei elitzaiek hau hartaz. Barka. Vale, zergatik etzigarriak, ez? Izen hori, izen horrek hasieran zalantzak sortu zituen, ze etzigarriak, etzigarriak, zergatik etzigarriak tezetarekin. Ba, demora guztian ari garelako gazteak, hau, gazteak, beste eske gazteek ez dute egiten, eske zuekin joiz entzun dituzue gazteak esaten, eske helduak, jo, eske aitona monak, ikusi dituzue zelan da, ez ez da, baina kontrara beti holan. Ze gazteak, zertan da biltza gazteak, ze gazte hauek, gaur egun gazteak, porque euskera, porque musika, porque kantan trap, porque egiten dute bilingue, porque dana dau supertxarto eta egurra gazteei, ez? Eta horregatik etzigarriak. Etzirako moduko, ez? Etxerako moduko eta etzirako moduko ideiak bildu nahi genituen, gazteak bildu nahi genituen, eta ez etzigarri horiek, baizik eta etzigarriak, etzirako modukoak eta horretara izen hori, ez? Pizkat frikia bada, baina euskaldun gazte asko ere oso frikiak gara, esaten ari naiz. Eta orduan, zergatik, horrexegatik, egurra jasotzen dutelako, eta zertarako, ba, lehenik eta behin, euren lekuan jarri beharko genuke, lehen ere hainbat hitzalditan aipatu izan da, ez da, empatia lan bat egin beharko genuke, eta euren lekuan jarri, eurek aldaketa ugari egon diren garaian, bizi izan dira, eta aurrera egin dute, eta orduan guk bebai, lan bat egin beharko genuke hor, ez? Eta hor ba, adibidez, 10etik 6 gazte gurasoen etxean bizi dira, gazteen osasun mentala ahuldu da, gazteek zailtasun handiak dituzten norberaren etxea izateko, ez dakit, holako titular asko jaso genituen, eta egia da, gazteen egoera ez da lasaia. Eta zer gertatu da, etorkizunari buruz galdetzean, euskararen etorkizunari buruz galdetu diegunean, filtro bat egon dela, eta izan da etorkizuna. Claro. Segun zelan ikusten dugun etorkizuna, modu batekoa edo bestekoa izango da euskararen etorkizuna, ezta? Eta ze uste duzue dela beraien ikuspegia behintzat, etzigarriak topaketetan parte hartu duten Euskal Herriko 25 gazte inguru hoiena. Ba, oso pesimista. Super. Bale, ingo dute atrito pizkatze bestela, eski. Ez daukagun ez bideorik. Bai, bestela zuek esan, eta... Vale, perfecto. Vale, barduan, jarraituko dugu. Aipatu dugu, bueno, zertarako, ezta? Ba hori, euren lekuan jartzeko, eurei leku bat emateko, eta sare bat sortzeko. Hemen ere, aipatu da lehenagotik, sare bat sortu beharra dagoela. Azkenean, individualki asko izan gaitezkelako, baino kolektiboa eta kolektiboan identifikatzea, eta, bueno, GPS-ren faktoriak, supongo ere, entzun dituzuela inoiz, ba, bueno, horrek faktore denek eragiten dute euskararen erabileran, eta orduan, sare bat sortzea ezinbestekoa da. Sare hori sortzeko, aipatu bezala, esperientzia positiboak hartu ditugu, transmisioa egin nahi izan dugu, gaur egun arte existitzen diren ikerketen transmisioa, eta gogoeta kolektibo bat egin. Eta gero gainera, iratik aipatu duen bezala, gogoeta kolektibo horretatik sortu. Gazteek sortu behar izan dute. Helduen inolako eskuartzerik gabe. Osa, laboian haberli hau pardizima, baina ez. Bueno, bai, ikusiko duzu ezuek agian. Bai, bale, hau da making of, igual, hau ikusten dugun bitartean, txapatxua ematen jarraituko dut, baina behintzate iruditzuekin, orduan egin behar bada volumenik gabe. Orduan, hemen txai ikusiko duzu, topaketetako baten egindako, ba, pixkat zelan elkartu ginen, ez? Horre, pixkat gazteenetarik, pikatzekoa ere badago, hausnarketan egon ginen, hor, miren. Suposatut ezagutzen duzuela. Bertan izketan behitu Maite Emetik dabil, bebai. Ba bueno, elkartu ginen, bertxopoteo bat egin genuen, Bilbon zehar, musikariekin, bertxolariekin, ikusten duzue etzigarri eta etorkizunera begirako
zera hori, eta bueno, ba hortzi ibili ziren hausnartzen, eta gu galdetzen, eh? Zelan ikusten duzu euskara etorkizunean, zelan irudikatzen duzu euskara etorkizunean. Eta orduan, ba, proposatu genien, hau da, topaketetako bat, eta bestea honetan egin genuen bertxopoteo musikatua gogoeta egin ostean, eta aieraldean egin genuen kontzertutxo batzuk, ba, Nezugazaren kontzertua, Mirian Lujua eta Beristaina izpena. Erroduan, era honetara lortu genuen ba, gazteak motibatzea, posik etortzea, ondo pasatzea, saretxo bat sortzea, eta guk nahi genuena lortzea, esala, ba, erantzun batzuk emotea. Hor bertxotan, eta orduan, hori da, hori da, making of, ikuste zazuen, ez da, bazelako superrondo, pasatu genuen, tiri, tororo. Bale, orduan, gero, euskararen etorkizunari buruzko gogoeta egiterakoan, oinarri batzuetatik hasi ginen, eta lehen aipatu da, ez? Euskaldunengatik galdetzean esaten zutela, ba, euskalduna aizkolaria, gizona, alkandora duna, osea, txirrita style. Ba, klaro, txirrita ez da, ba, guke oinarrizko gogoeta hau abiatu genuen feminismotik edo glotofeminismotik, ez? Hau da, euskara emakumea da, vale? Jarraitezen kontestu horretan, ez da gizonaizkolaria, edo bueno, da gizonaizkolario solo txati eta trans bat, adibidez, edo bueno, ikusiko litzateke. Baina, bueno, pizkat, glotofeminismotik egin genuen lana eta gaztei galdetu genien adibidez. Virginia Woolfen gela bat norberaren etik abiatuta, ba, euskarak ze gela behar du. Badauka, gela bat euskararena, ez? Planteatu genuen nolakoa da, eta batzuek ba, irudiak egin zituzten, beste batzuek idatzi, sorkuntzan hasi ginen. Ez da, abitu. Eta nik holan aurrera egiten dut, ez da? Ai, ai. Eta zelan da, osea, tipu zagua edo... Bua, barkatu, eh? A ber, tutoriala. Hau, xaberez, hori da. Bale. Ah, bale, ba, hortxe edukazu. Bueno, hori da, azaldu dugu lehen, hori da, hemen lehengo titularrak, ez da, gazteak ez daude guk uste, oi! Lehengo titularrak bebai, hau komentatzen genuen ez, euren lekuan jartzeko, ba, gazteek zailtasun handiak dituzten norberen etxe izateko, berberbar, hau lengoa da, ez? Zelan egurra ematen zaien etengabe. Eta... Panoa, eh? Ai, ze zaia. Zelan? Bale, bale, perfecto. Bale, hau zan, orain komentatzen ari ginena. Sarea sortu dugu, bi topaketa hoien bitartez, esperientzia positiboak egon dira, kontzertuak, bertxopoteoa, baina gogoeta ere bai, gogoeta hori beti ere glotofeminismotik abiatu dugu, Virginia Woolf, engela bat norberarenetik, baina euskerari begira, hau da, euskerak zer behar du etxe bat, txalet bat, adosatu bat, ez dakit, txasontzi bat, gela bat, nolakoa izan beharko luke, ze koloretakoa, ze apaingarrirekin, Eta orduan, gogoeta horretatik abiatuta sorkuntza egin genuen, hainbat sorkuntza. Sorkuntza ofizialak aipatu behar ditugunez, bat izango litzateke, bueno, ba, ikusi duzuen making of hori. Gero, ondorio batzuk atera genituen, txosten forman, baina ondorio horrek bihurtu genituen fikzio hibrido batean, ikusentzunezko bideo baten. Ez dakit aukerarik egongo litzateken orain, etzigarriak, laburmetraia ikusteko. Lasai, Hau da, gazteek eurek egindakoa, helduen inolako esku hartzerik gabe, eta, bueno, ba, heldu askori gogorra egin zaie, baina hori da, hauxe. Abeste iruditza zaizuen zuen, zuei, hau bai audioarekin. Da, eurek sortutakoa, etzigarriak topaketetatik ateratako ondorioen bitartez. Helduen inolako esku hartzerik gabe. Fikzio bat, 2070 urtetik datoz etzigarriak, etzitik datoz. Astiro datoz. Etortzen ari dira. Orduan hauek dira, 2070 urtean geratzen diren euskal friki bakarrak. Eta mezu bat ematera datoz. Hau da, eurek egindako sorkuntza lan hori, lehen hain garrantzitsua, iratik aipatu dube bai zelan den garrantzitsua, norberak sortzea eta norberetik, ba, laburmetrai hori sortu zuten. Laburmetrai horrek mezu zehatz bat ematen du, eta mezua dago oinarrituta,
gogoeta horretatik ataratako ideietan. Ari naiz bete lanean pixka bat. A ber, aukera daukagun. Ikusiko duzu bezalan espaziontzi baten, dauden, o... A ber, aukera daukagun esidatik jartzeko. Gure garaian, euskararen egoerari buruz hitz egin nahi dizu. Jarri aiteke... Gure garaian, euskara guztiz galduta dago. 2022. urtea. Zuen garaian. Euskarari dagokionez, zerbitzu publikoetan gutxienezko arreta bermatzen dela diot. Baina, gehienetan, ezinezkoa da arreta hori jasotzea. Eta hala nahi izan ezkero, esplizituki eskatu behar duzuen. Aisialdian, hizkuntza harremanak guruaren arabera baldintzatuta daude. Kulturan, eduki urria duzu euskeraz. Eta euskeraz sortzeko, zein sorkuntzak mugitzeko, zailtasunak dituzue. Gure urtean, 2070. urtean, euskararen egoera asko aldatu da. Ez dago euskaraz ikasteko aukerarik, gizartean ez delako behar ere. Irakasle izan nahi baduzu, ez duzu euskararik behar. Eta materiala jada ez dira euskarara itzultzen. Eta irakasle izan nahi baduzu, berriro esango dizut. Ez duzu euskara behar. Derrigorrezkoa da zerbitzu publikatuko langilea izateko gazteleraz mintzatzea. Seinali guztiak gazteleraz daude. Eta lehenengo hitza, bigarrena, hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena erderazko izango da. Etorkizunean Euskal Herrian ez da euskararik entzuko. Guztia izango da gazteleraz. Azkenengo kontzertua euskaraz eman zena 2023. urtean izan zen. 2070. urtean gu gara euskal friki bakarrak, gure artean bakarrik hitz egin dezakegu euskeraz. Euskal Herrian ez dagoelako inor gehiago euskera ulertzen duenik, giroa erdaldun duenik da. Ezin dugu euskera sortu, ez euskaraz ikasi, ez euskaraz lan egin. Beraz, zuek orain aukera hori daukazuela, lagunduko gaituzue euskera bizik mantentzen. Ezin gara berriro ere iraganeko akatsetara bueltatu. Iraganera bideiatzeko erabaki hartu. Orain, zuen autuaren ordua. Ez utzi, euskera mitologia bihurtzen. Egin ezazue realitate. Bueno, benera agertzen dira lehengo kontzeptu batzuk, ez mitologia, eta bar, bueno, hau da batzuei oso gogorra egin zaie, baina hau da eurentzako eta atera diren ondoriotatik argi eta garbi ikusten dutena eta euren proposamena. Zehazki, zein dira bideonen abia puntu izan diren ondorioak, ba, bereziki lau izan dira eta traola eta dena jarri diete. Lehenbizikoa, etorkiluna. Vale? Etorkizunetik, etorkizuna, iluna, etorkiluna. Orduan, lehen aipatu dugun bezala, etorkizuna orokorki oso oso ilun ikusten dute, beraz, euskararen etorkizuna horren baitan dago. Orduan, ilun ikusten dute, gazteak pesimistak dira, ilun ikusten dute etorkizuna modu orokorrean, horrek modu zuzenean eragiten dio euskarari, eta euskararen egoera irudikatzeari. Noski, hau ondorio bat da, baina ondorioari proposamena gehitu zioten. Ta zein da proposamena? Euskal Herriko gazteen sare ofiziala sortu eta haiei hitza eta ekintzaren aukera eman. Gogotsu daude beti ere kontuan hartzen direnean. Beharra dago elkarren testuinguru soziolinguistikoak ezagutzeko diskurtso erreal bateratua sortu ahal izateko. Lehen ere iratik aipatzen zuen kontakizunarekin bat atorrena, ezta? Orduan eurek egiten dute proposamena. Bueno, arazo bat dago, bagoazen sare bat sortzera eta elkarren apartekatuz argi pizkatxo bat ematen diogun honi. Beste ondorio bat euskolartekoa, bale? Betikoa ere bai, akademia edo hezkuntza eta euskara. Beti doa zela elkarrekin aldi berean, ez? Euskara eskolari eta eskolartekoari lotuta dago, ondoren basea mortu handi bat eta oasi txikiak besterik ez. Kako txartean, ba, euskara txakurreta umeei, euskara zaia da, euskarak ez du ezertarako balio, euskararen infantilizazioa, eta olako kontzeptuekin ere amaitu beharra dagoela oso argi daukat. Eta ze proposatzen dute euskolarteko ondorio honentzako, ba, euskararen aldeko gizarte pertzepzio positiboan eragiteko, mezu berriak zabaltzeko ibilbide horria sortu behar dela, adibidez, beste egin bat gauzen artean, ez? Asko lotzen dute, eta bueno, arazo handi bezala ikusten dute eskola eta euskara ba, erabat lotuta daudela. Hirugarren ondorioa, eskaintza, zetarekin, eskaintza,
Euskarazko kontsumo eskaintza murritza den sentsazioa dute gazteek, gazteentzako ekosistema sortu beharra euskaraz bizializateko. Eredu praktika ona euskal musika. Euskal musika oso oso adibide ona da, bere kabuz doa, aurrera doa, eta orduan proposamena A, euskara hutsean funtzionatzen duen blockbuster duena blockbuster bilakatu erabat indartu, hau da euskaraz funtzionatzen duena oso pila bat indartu. B, erdaretan kontsumitzen dena funtzionatzen duena kopiatu eta euskara hutsean sortu eta edo sustatu, hori da proposatzen dutena. Eta azken ondorioa bere proposamenarekin elebizi. Elkarren, beti da, elkarren kontra edo elkarrekin, ez? Ba, elebitasunaren alde egin, ze betiko galderak euskarak ala erderak, amela eta, etxaitik erreala, bueno, horrein egin bar ere bai. Neska da mutila, bitartasun arazo bat da, elkarren kontraritzeko joera oso arriskutsua da, orduan ba, ez? Elkarren kontra egin beharrean, zer proposatzen dute, A, euskara hutsezko proiektuak lehenetsi erdarazkoen aldean, hori azteko, eta B, gaztelera hutsezko lanak estatuko sortzaileen esku utzi, super onak profesionalak eta jatorrak eta genialak direla, eta EAen behintzat, hori da gazteek proposatzen dutena, gaztelera hutsean eskaintzen denari elebitasuna gehitu. Hau da, ze gaztelera hutsean existitzen da, orduan behintzat hemen gazteleraz dagoenari elebitasuna gehitu eta bestela euskaraz izan dadila. Horrek dira ateratako lau ondorioak. Ez dakit merezi duen, badago azken bideo bat, baina ez dakit umore puntu bat gehitzeko kontuari, klaro, gube bai zelan aldarrikatzen genuen gazteek sortu behar dutela, ez dakit hori, barratik galdera Etzigarriak. Gube bai lotu genituen jadanik euskaraz sortzen ari diren gazteak, barratik galera ez dakit ezagutzen duzuen, baina adibidez TikToken eta bueno, sare sozialetan fama handi hartu du, ikustaldi asko dituzte, oso ezagunak bilakatu dira, eta bueno, hauek dira, uezin ikusentzunezkoak ikasten ari diren gazte batzuk, eta klaseko proiektua bezala zabaldu zuten barratik galera, eta guk esan genuen, bueno, guazen sinergiak egitera, eta ba, hauek ere bai, ekarriko ditugu Etzigarriak era, ezta? Eta eurak, ba, bueno, gure topaketetara etorri ziren, eta parrandan atera ziren, eta bizkat gaurko bideo luzetsu bat da, baina, bueno, nik uste dut merezi duela, nik kontatu beharrean, zuzenean eurei entzutea, ze esaten duten, batzutan umore klabean, beste batzutan serio, orduan hori, aber, hori zelenengoa. Gaztelera debekau. Bara, bakoitza. Lorezkan, zuri bezan. Bakoitza. Ibarri. Kapada. Hau introa da, elasai. Ikusten euskal musika, ez? Horretarako dago barratik kalera, denon artean bada egingo du aurrera. Takit merezi duen, oso atzeratuta doa, irudiarekin. Igual bestela esteka bidali beharko dizu egu etxera. Ez? Osa, dau, como gelditzen da, ezta? Ez dakit merezi duen... Segiro, el... Bale, ba, bueno, bestela bialiko dizuegu emailtxo bat. Egia esan oso bideo barregarria da, eure galdetzen diete zuzenean gaztei, ez? Euskararen gatik, euskararen etorkizunen gatik, eta bueno, ba, agertzen da bat esaten, euskara, gaztelera debekau! Euskara, bakarrik, klasean bakarrik euskara, eta ez dakit olako gauza graziosoak, beste gauza ez hain grazioso batzuk, gaina, bueno, nik kontatu beharrean, nahiago nuen zuek zeuek entzutea, orduan, uste dut, Etzigarriak proiektua horixe, labur bilduz, horixe izan da, gazteak elkartu, saretxo bat sortu, transmisioa egin, egindako existitzen diren ikerketena, horrek barneratu, gogoeta egin, eta sorkuntza batzuk bideratu. Ze sorkuntza labur metraia ikusi duzuena, nahiko zera pesimistatik, baina bueno, fikzio hibrido hori, gero barratik kalerakoen bideoa ere badau, eta gero bebai sortu genuen
bakarrizketa musikal bat gazteak euskara eta beste piztia mitologiko batzuk. Bale? Hori Joldi Beristainek eta Ibabe Beristainek egiten dute, eta nolabait ba, gogoetatik ateratako kontuekin eta beraien esperientzia pertsonaletik bebai, ba, bakarrizketa musikal bat sortu dute. Horrek dira egindako sorkuntza lanak. Orduan, igual Idurreri eta ondo iruditzen bazaizue, emailtxo bat enbialiko dizkizuegu igual irubidibak lasai ikusteko etxean, Barratik Kalerakoa oso divertigarria da, eta bueno, bestia ikusi duguna, baina igual badazpada berriz ikusi nahiko bazen dute. Eta orduan, ez dakit galderantzako gaukera txogorik dagoen, o... Ni bebai oso azelerauta. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko bereziki, sabi aldiz, nere garaian zera, inprentako iratxoak izaten ziren, gaur egun ez dakin nun dauden, nun izaten diren iratxoak, baina segitzen dute. Iratxoak modernizatu dira, baina hori da. Bueno, beraz, ba, euskarririk gabe eta tamales ba, ba teknologikoki ez delako posible ba hitzaldia behar bezala osatu gabe aritzagatik, beraz txalo handi bat itsasori. Mi esker zuei, gonbidatea batu. Bueno, itxasok utzizkigu etxeko lan batzuk, hau da, bideo hauek ikustea. Iratxek utzizkigu zazpi etxeko lan, eta nekanek naroak eta iratik utzitakoak, bai galderak, bai etxeko lanak zenbatzen hasiko bagina, ba, mordoska bat guztira, ezta? Baina, bueno, hementxe gaude denok ere, indarrez, pixkanaka aletzen juteko. Izelari guztiak hemen daudenez, eta orain arte ez dugunez aukerarik izan galderarik egiteko, iruzkinik egiteko, ba, oantxe aukera. Ez dakit inork badaukan... Nolakoa uste duzu edela gazteen erlazioa euskalkiekin? Norbait izeazki egin nahi diozu, edo uste duzu norbait izan daitekela aproposagoa besteak baino? Ba, agian naroa batez ere gazteen, osea, periferiako gaztei buruz berba iten eta hori. Beno, a ber, justo gaia holan ez daukagu landuta, ez? Baina, bueno, lehen justo hori berriako lagunak elkarrizketa egin dit gotxonek, eta hori bebai atera da batez ere benetako tasunaren inguruan eta hitz egiten denean, ez? Ia euskaldun irudi daukagun, ez? Batzutan ematen du, pues, euskaldunak jaiotzatik jaiotzen garela euskaldun, ez? Eta gene badaukagula eta orduan hori guztiarekin batera doala, ez? Eta orduan askotan ere, ba bueno, ematen duena edo jaso izan duguna da, gainera estut lehen ere komentatu dutela unibertsitatean, ez? Eltzen garenean segun noragoa zenean, ez? Eta bat batean ba hori, ba, ez dakiz zenbat benetan autentikoa den edo bereizten duen, edo euskalkia daukanarekin topo egiten dugunean, ba beste ozelan txikitu egiten garen, igual, ez? Askotan batua lotzen da artifiziala asmatua eta diskurtso hori daukagu oso barneratuta, ez? Eta, bueno, gainera momentu honetan bebai, asko, hemen, ez? Bilbo Handian eta gauden pertsona askoren ama hizkuntza ja hori denean, ez? Oda, ja, zuzenan ere, bertatik ere, jasotakoa. Orduan ikuste dut badagola zer esan eta zer hitz egin eta jo, duela urte bete justu egin zen hori Josune Dagor ere eta Alondigan holako jardunaldi bat ere gazteen ingurukoa ikerketa proiektu batzu egon ziren eta horre gazteen inguru bat egon zen ere oso interesgarria unibertsitatean eta topatu ziren gazteak, ez? Eta ora gertu ziren batzu bilbotarra zeuden, Getxotik uste dut, bermiotarrak, ez dakiz zer, eta hor aipatzen egon ziren euskalkien kontua, ez? Eta batzu bazelan hori unibertsitatera heldu, hori ez dut estitzu garaik ere batzutan bota duela, ez? Eta astearena egiten olako Macedonia bat, ez? Euskalkiena. Ba ez daukadan ez nirea, eta nire igual ez denez, ez?
zine, ez daki sinezgarria, ba, aztean agipuzkeraz, bizkaiera, ez daki zer nahazten, ez daki zer, azkenean zure burua topatu arte eta zureare balio eman arte, ez? Orduan hor badago zer hitz egin eta nik uste dut gai ineko potente da, eta interesgarria dela, eta ez daki jo, justo, nimentzatu zu interesgarria dutu zitzetan, mainguru hori, horren izenak eta ez ditut gogoratzen, baina badago zer pentsat. Irati, ez dakizuk zerbait erantzina diozun, honi, zelen aipatu dezun, bueno, nik erantziko jo orduan, ez? Ari zinenean esaten, ez? Nola irudikatzen ditugun edo egiten ditugun idealizazio hoietan, ez? Arnasguneetan edo kokatzen ditugun gazteak, nik uste dut erantzten diegun tasun batzuentzako, takeria beste batzuentzako euskalkiarena dala, ez? Euskalkian ari den norbait, ez? Bueno, beste galderarik? Txain itxasok ere erantzin nahi du. Nikor, euskalkiena aipatzeko, euskalkienari erantzuteko eta guk adibidez jaso dugunaren artean, eta nire esperientzia bebai sartzen da hor barruan, da euskalkirik ez daukagunok, zapalduak izaten gara askotan, baina euskalkia daukatenek ez dute gurekin partekatzen. Hau da, euskalkia exigitzen zaigu, baina gero euskalkiunek ez dute gurekin partekatzen, badago olako joera bat. Ordua batez ere bizkaierarekin esango nuke ez egipuzkerarena, bueno, lo podríamos hablar. Esa jo. Hori nolabait gertatzen dela, ez? Alde batetik behar da, baina beste baldetik ez dute gurekin partekatzen. Orduan, ze gertatu izan da behin baino gehiagotan, eta nire esperientzia barne, ba, euskalkiak asmatu izan ditugula, ez? Demagun Algortako bertsolari eskolan, asmatu genituen aditzak, das, des, diz, dos, duz. Torri das, joan des, eta superrondo geratzen zen. Eta adibidez, Edurne Azkara, eta orainaen modan dagoela, Irati pelikula egin duelako, baina bere garaian oso, oso, oso zapaldua izan dena Oiongo euskaldun eta bere euskaragatik guk ere eta Arrate testigu zikalkia azmatu genuen eta gude zikalkiz hitz egiten genuen azkotan. Gure euskal andaluza izan zitekena guk egizken euskan euskalkirik bat behar genuen inork etzuen gurekin partekatzen ezkenekien zelan ikasi eta azmatu genuen. Eta gaur egun bebai dau arazotxo hori. Bai, eskerrik asko. Periferietatik eta etorrita, ez da, trampak egiten dut garen gure buruari, ez da? Entzun dugu itxaldi bat periferiatik eta gero mara pasagara. Eta hibridotasunetik bat batean purutasunera pasagara eta purutasunean ere puruagoak zeuden. Alegia, euskaldunak. Euskaldunak izan dira markatu diren herriak. Eta, karo, irudi hori ikusten da baita gure ortoietan, gure santurtzitan, gure muskixetan, gure tuteletan, ez da? Orduan, ez dakit igual egokitu beharko genioke baita gure euskera indarberritzeko diskurtzoi 21. mendeko dialektika hibrido hori ere eta periferiak ertzak aintzat hartu, baina galderak ez zentrotik eginez, baizik eta ingurun hauetatik. Ez dakit nola egiten den, oso saia da, jadakit, baina askotan geratzen zaizkit eta kamotz olako gogoetak. Ze errealitatea bat da eta denok ikusten dugu, baina gero ondorioetan beti daukagu gure ametsa ere, eta gure utopia. Denok nahiko genukena, baina gero errealitatean ez den ikusten. Bueno, besterik gabea, herri hauetan baita ikusten dena ere, bada autoridadeek asko daukatela. Gazteak, gazten artean eta helduen artean, heldu edo gazte bat euskeraz aritzen denean eta horrek lortzen duenean besteenganako autoridade minimo bat, hoiek baita euskeraz egiten dute berarekin eta lortzen dira nolako mikrokosmosak, ezta? Euskaradunak. Ez dakit, badira nire zalantzak eta nire gogoetak. Ez dakit besterik beste ekarpenik badagoen. Bai, ni batez ere igual UEMakoek lehen sare sozialen berri eman dutenean eta nola erabilera jaisten den ez nabarmen ikusi denean eta bueno, nik hori bueno, ikusten dut eta era bat banda ator eta kezkatzen hau, ez dakit nolako eskuartzerik edo ikusi pentsatu dezuen
sare sozialen inguruan, ez, YouTuberretara jolasten dute, eta ruen YouTuberera jolastera erderaz, naiz eta traketxe egin, erderaz egin behar dute. Ez dakite kontuikin zerbait egin dezuen edo. Oso galdera ona da. bueltaka gabiltza horrei, egia da erronka potoloa kagula, baina ez dakigula inorrek nondik heldu, ez? Da, monstruo handi bat geoz eta handiagoa dena, eta gu, geha, ez? Jose Maria Agirretxek esaten duen bezala, korrontian kontra igeri gabiltzan arraiak, ez? Norbaitek hemen erantzunik balu, ba, eskertuko genioke, ezin dugu askoz gehiago esan, bai bagabiltza, ba, hoxe, ez? Gazteen alduntzea, eta gure ustez, gaztei egiten utzita, gure esperantza litzake, ba, gazte horiek, eta egiten dute badakigu, eh? Egiten dute. Baina, karo, bestia aina handia da, ba, beti izango da handia, ez? Ez dakit, zaila da. Ez dakit erantzun dizuan, baina eske ez dakata asko esateko. Ba, ui, nik erantzunik ez dauket, baina bai, justo, zu, UEMakoa nola zentzuri izena? Irati. Irati. Itzaiten nahi zinenen, bai, ideia bat etorri zaitela, eta egie da, sare sozialak eta guzti hau kriston monstrua dela, eta sistema kapitalista honen barruan, ez, non gerozta, osea, guzti honen helburua da ahalik eta etekin gehien ateratzea eta hor euskera ez da errentagarria. Eta nik uste hor gutxi daukeula irabazteko gaur egungo sare sozialen barruan, ze algoritmoak eta guzti hori beti bideratuko dute etekin gehiago ateratzea eta hor beti atako gau galtzen. Eta irutzen zait, pentsatzen hasi beharko ginekela, sare sozial libreak erabiltzen hasi beharko ginekela. Ez dakit Mastodon izan behar den, Twitterren gainberaren edo horren aurrean sortu zen aukera bat ez dugu nahiko aprobetsatu nik uste. Ez dakit zein izan behar den, baina bai itzein beharko ginukela, ba, gazte mugimendu, eta hori arnazgunekin lotuta, ez? Sareetan sortu beharko genituzkela gure arnazguneak, eta ez bakarrik euskeraren euskaldunontzako arnazguneak, baizik eta beste ardatzetan ere, ez, arrazismoaren aurrean, matxismoaren aurrean, LGTB-fobiaren aurrean, guzti horren aurrean, iguala, aliantzak sortu eta pentsatu ze sare libre bultzatu nahi dugun, ez? Osa, bintzat eukitzeko sarean ere arnazgune bat. Ta nik uste horti joan margarela, kriston lana da, eta ez gaude igual pixkat hortan pentsatzen edo, gaude oraindik beste garai bateko planteamendukin igual, baina nik uste pentsatu beharko ginukela hortan pixkat. Ba, eske emozionatu naiz, entzun zaitu danean. Gua dala beti gatoz, itzengo dugu, eukiko duzu gure berri eukitzeko aukera, baina justu hain dala bi aste eukik gendu nolabait horeretan, ba, Euskal Herrian, sare sozial librak sustatzen ari diren sarearekin, Kataluniarekin elkarlanean, eukik genuen nolabait dinamika bat edo jardunaldi bat egun osoko hori guztia hausnartzeko. Hortaz, iteko gogoz baldin mazaudete, zatozte eta jarraituko dugu egiten, eh? Osa, azkenian, bai, iten ditugu jardunaldiak, hausnartu genuen, egon ginen, baina ikustia badagola jendia hori jasotzen nahi dana, hori irrika hori daukana, ba, marabilloso bada, orduan nahi dezutenean gero egongo gara. Bertxotan ibiliko gara. Ez nik bukatzeko, jak hemen gauden gazte eta zitzeiten eta ez, ostegun goiz baten gaztek hurbiltzeko oso erretxa ez den ordutegi baten. Behintzat, hemen zaudeten gaztei ere, animatzea, lehenengo proposamena zen, sare bat sortzea ez, eta sare bat sortuta dago Gazte Euskaltzalen sarea, eta orduan, interesa duzuen guztiei, hori, animatzea sare hortan, hori, gurekin batitea. Bai? Nik horbe bai gehituko nuke badagoela lehen Idurrek aipatu du inprenta eta teknologia eta iratxoak ere. Nire garaian bazegoen Lluvia de Estrellas, gogoratzen Bertin Osborneren programa, baina
nik ezin nuen joan euskalduna nintzelako, bale? Osa, euskaldunok ezin genuen joan, espero dut ulertuko duzuela, ez? Txarto, oso txarto ikusita egongo litzateke ni Lluvia de Estrellasera joatea Pocahontas kantatzera. Eta orduan euskaraokera joan nintzen, baina euskaraokera bazegoen, gaur egun ez dago, orduan. Nik adibidez, TikToka badaukat eta bideoak egiten ditu TikToken eta euskaldunak badaude eta algoritmoan tarteka sartzen dira bebai euskaldunak, baina argi eta garbi galdera izan da uste dut eskuartzekoa oso garrantzitsua da. Guk geuk antolatu izan ditugu kulturgintzan TikTok lehiaketak edo oraintxe bertan adibidez Zirtok lehiaketa martxan dago bertsozale elkarteak antolatutakoa ez da inora aurkeztu. Eta bertsozale bertso munduko gaztetxuek badaukate TikToka. Baina ezke ez dago ondo ikusia. Orduan hor esentzialismoa, purutasuna, eta gauza horiek guztiak gure buruan daudenak tesain beste gazteen burutan, ba ikusi beharko genuke. Zer, ni neu banoa orain nire ilobaren gana eta grabatzen badugu eta egiten badugu TikTok bat euskeraz, ba egingo dugu. Baina ezke ez dago ondo ikusia. Orduan hemen trampetan ari gara, hau askotan botatzen dut nik, trampetan ari gara, baina gaur hemen gauden guztiok TikTok bat grabatzen badugu gaztetxo batekin, pentsa. Osea, eragiten ari gara. Orduan hori aipatzea, osea, badago aukera, baina esku hartzea egon behar da, eta sartu behar dugu hor, eta eurekin egin, eta apurtu pizkat esentzialismo horrekin, edo ez, euskaraz egi ere egin daitezke pues beste gauza batzuk ez direnak, oso kulturari edo bai, ez? Baino, eta adibidez hori, badakite Zirtok lehiak eta martxan dago, babitu, animatzen zaituztet parte hartzera, dela Zirto bat botatzea, oso gauza euskaldun bat, baina TikToken, eta zero parte hartze, orduan, ba, proposatzen diot, norbere buruari galdetzea bebai, zergatik, ez? Bueno, oraingoz hemen utziko dugu, bai?